Bermeoko EH Bilduk Bermeoko anbulategian lehen mailako osasun arreta bermatzeko eskaria burutu du. EH Bilduren hitzetan, egunotan ikusi da osasun arloko murrizketen ondorioz eta pandemia izaten ari den bilakaeraren aurrean oinarrizko osasun arreta kolokan dagoela Bermeon, horixe esan du EH Bilduk. Egoera kezkagarritzat jo du eta haserre handia sortzen ari dela herritarrengan eta baita anbulategiko langileengan ere. Bermeoko osasun zentroan lan egiten duten 11 medikuetatik 4 baino ez daude gaur egun, horixe salatu du Bermeoko EH Bilduk. Oporraldi garai honetan ez dira ordezkapenik egin. Egoera honek ondorio larriak dakartza EH Bilduren hitzetan, bai herritarren lehen mailako arreta zerbitzuan eta baita lankarga handiak langileentzat. Horregaitik EH Bilduko Bermeoko udaltaldeak Bermeoko alkateari elkarlanean osasun sailari honako hau eskatzen dio. Egoera larri honen aurrean Osakidetzak lehen mailako arreta egokia eskaintzeko eta langileen lanbaldintza duinak bermatzeko beharrezkoa den pertsonal guztia jartzea eta langileen oporraldiak eta bajak ordezkatzea. Kalitatezko zerbitzu publikoa bermatu behar dela salatzen du EH Bilduk eta osasuna babestea eta zaintzea beharrezkoa dela. Hori horrela izateko lanean jarraituko dutela. EH Bilduk bere prestutasun guztia erakutsi du elkarlanean udal moduan lan egiteko osasuna eta pertsonak erdigunean jartzeko eta zerbitzu publikoak defendatzeko.